Egunon eta ongi etorri militante guztioi sorturen 4. kongresuko amaiera ekitaldi honetara. Ongi etorri Euskal Herriko eragile politiko, sindikal eta sozialetako ordezkarioi ere. Plazerra da gaur gure artean izatea. Ongi etorri nazioarteko lagunoi ere. Elkartasuna da herrion arteko samurtasuna, eta mundu nahasi honetan helduleku zarete gure mugimenduarentzat. Azkenik, ongi etorri zuzeneko emisioaren bidez, ekitaldi hau jarraitzen ari zareten hori. Sorturen xedea, Euskal Herriaren askatasuna erdiestea da, eta hori hainbat mugimendurekin eta eragilerekin elkarlanean egin nahi dugu. Sortuk, aliantza horiek josteko eta herriarekin batera jarduteko duen konpromisoa berretsi dugu kongresu honetan. Atzean dudan eskulturak, Satxa Jauregiren askatzera lotuak obrak, gogora dakarkigu irailaren 27an, Iruñeko Anaitasunako ekitaldian, bizi genuen emozioa, bildu genuen komunitate oso baten indarra. Euskal Herria askatzera lotuta dagoen komunitate konprometitu bat da gurea. Eta herriak soilik aska dezakeelako herria, aska dezagun herri gogoaren indarra. Herri gogoa. Hori bera du izenburu, hilabeteotan eztabaidagai izan dugun ponentziak. Espiritua, oroitzapena, ideia, nahia eta borondatea dira gogo hitzaren adierak. Eta horiek dira funtsezko osagaietako batzuk gure herriak askatasun bidea egin dezan. Ekin diezaiogun beraz.
Zaila da kondentsatzea 5 minututan 10 urtetan gure herrian gertatu dena, baina benetan izugarria da herri honek aurreratu duena. Lehen ere esan dugu munduan garai nahasiak bizi ditugula. Ezegonkortasuna da nagusi, eta nazioartean ezagutu dugun ordena hausten ari da. Zorionez, baditugu borrokak ideak, helduleku direnak guretzat. Igo daitezela oholtzara, Venezuela, Katalunia, Kolombia, Korsika, Uruguai, Irlanda, Kuba, Galiza, Kurdistan eta Palestinako kideak. Elena Belokik sorturen nazioarteko arduradunak eta Philip McGuiganek zintzeineko kideak hartuko dute hitza. Eguerdion, oholtza honen gainean dauden ehundaka askapen praktiketatik eta elkar zaintzatik munduari begiratzen diogu sortutik. Begirada horretatik, egungo nazioarteko egoera ezin da ulertu, hegemonia eta imperio zaharraren gainbera ulertu gabe. Mundu sistemaren barruan, boterearen birbanak eta sakon bat ari da gertatzen. Eta horrek, transizio luze eta gatazkatsua ekarri du. Munduko orden zaharra dezakiten ari da, baina berria, oraindik ere ez da egonkortu. Halakoetan historiak erakutsi digu, ez dela nahita nahiez askatasuna nagusitzen. Aitzitik, boterea berrantolatzen da, eta modu bortitzean. Globalizazio neoliberalaren garaian, merkatua jaun eta jabe izan da. Estatua bigarren mailan utziz. Gaur ordea, estatuak berriz ere lehen lerroan daude. Ez herrien interesak babesteko, baizik eta kapital metaketa antolatu, babestu eta bultzatzeko. Kapitalismoak bere horretan jarraitzen du, baino estatuaren babesarekin eta interbentzio zuzenarekin. Botere ekonomiko, teknokratiko eta geopolitikoek ez dute desoreka saihesten. Sortu, kudeatu eta baliatu egiten dute, segurtasuna eta efizientziaren izenean. Testuinguru honetan, estatuen arteko harremanak geroz eta araugabeagoak dira, interes ekonomiko eta estrategikoak inposatzeko, gerra, koakzioa eta impunitatea ohiko bilakatzen ari dira. Ez da une jakin bateko desbideratze bat, ez da buruzagi ero baten nahiak ere, baizik eta trantsizio garaietan ohiko den dinamika. Hegemonia zaharrak ahultzen direnean, tentsioa handitzen da, eta indarkeria politiko eta ekonomikoa agertzen da. Ordena berri baten bila. Logika horren ondorioa da Palestinako genozidio eta okupazioa, Sahararen okupazioa, Kubaren kontrako blokeoa, Venezuelaren aurkako eraso imperialista eta Maduroren baiketa, eta Mexiko, Groenlandiaren eta Kolonbiaren kontrako mehatxuak. Ez dira kasu isolatuak, sistema baten adierazpenak dira. Estatu boteretsuek, beren ahalmen politiko, ekonomiko eta militarrak erabiltzen dituzte herrien eskubideen gainetik. Eta nazioarteko ordena, geroz eta desorekatuago eta bidegabeagoa bihurtzen da. Arazoaren muina argi da, egungo nazioarteko instituzioek utz egin dute. Botere handien interesen arabera funtzionatzen dute. Irizpide patriarkal, hierarkiko eta baztertzaileekin. Ondorioz, nazioarteko zuzenbidea ahuldu egiten da. Arauri gabeko mundu lehenesten da. Estatu txikiak eta estaturik gabeko nazioak babesi gabe geratuz. Horregatik, buru jabetza berriz definitu behar dugu. Ez da soilik itunetan jasotako hitza,
Burujabetza da, erabakiak hartzeko gaitasuna, baliabide propioak kontrolatzeko ahalmena, herriaren babes legitimoa eta presioei aurre egiteko indarra. Burujabetzari gabe menpekotasuna dago, eta menpekotasunean ez dago ez justiziarik, ez bakerik. Horren aurrean, 21. mendeko internazionalismoa aldarrikatzen dugu. Lurraldeen eta herritarren burujabetzan, pertsonen eta herrien autodeterminazioan, zein haien arteko lankidetzan eta bakearen aldarrian oinarritua. Hori da, autoritarismoari, imperialismo berriei eta jarrera erreakzionarioei aurre egiteko biderik eraginkorrena. Burujabetza ez da ideia abstraktua. Instituzio propioak behar ditu, erabaki materialak behar ditu, eta herriaren borondatean eraikitzen da. Zentzu horretan gure babes osoa adierazten diegu Irlandaren batasunaren aldeko proiektuari eta Kurdistanen Rujaban bereziki gerraren kontra eta bakearen alde lanean diharduten guztiei. Otsalan askatzeko exigitzen dugu. Gure babesarik beroena Korsika, Galizia, Kataluniako herriei. Askatasunaren bidean elkarrekin lan egiteko dugun konpromisoekin. Eta gure aitortza Uruguaiko lagunei herriaren alde egindako lanagatik, gobernuan zein gobernutik kanpo. Baita Europako ezkerreko alderdiari ere, borroka partekatuengatik. Transizio garai ilun hauetan, burujabetza eta publikoaren defentsa, guztiona denaren defentsa, iparrorratz dira. Norabidea markatzen digute, eta itxaropenerako bidea irekitzen. Horregatik beharrezkoak dira nazioarteko instituzioak, demokratikoak, legitimoak, eta herrien borondatea erdigunean jarriko dutenak, gutxi batzuen privilegioen gainean. Gure konpromisoa argia da. Nazioarteko bestelako ordena bat defendatzen dugu. Justizian, parekidetasunean eta herrien arteko elkartasunean oinarrituta. Nazioarteko politikaren zentroan herrien ahotsa jarri behar da. Eta hori posible izateko, burujabetza errespetatu eta bermatu behar da. Burujabetza da finean mundu bidezkoago eta seguruago bat eraikitzeko giltza. Gora herriak, gora munduko langileria.
Egun on guztioi, egia esan, ez dakit nola interpretatu behar dudan gaurko txalo zaparra dau. Ez dakit egindako lanagatik eskerrak ematen ari zareten edo kontrara, behingoz banoalako pozik edo ospatzen ari zareten. Bada espada, eta hau ez da mehatxu bat. Badakizue, ez noa urrutira. Beraz, ez egin ilusio handiegirik. Ziur egon, modu batean edo bestean, pairatzen jarraituko nauzuela. Edo nola ere, hau izango da, sortuko idazkari nagusi gisa, egingo dudan azken hitzartzea. Horregatik, gaurko hitzartze hau, zuei, bereziki zuei, eskerrak emateko baliatu nahi dut. Hasteko eta behin, eskerrik asko, urte hauetan guztietan eman didazuen babesagatik. Plazer eta ohore ikaragarria izan da bidearen zati hau, elkarrekin egitea. Babestuta, sentitu naizune oro. Babestuta, pertsonalki, babestuta, politikoki, babestuta, kolektiboki. Eta hori, halako mailako ardura bati buruz ari garela, zinez, benetan da altxor bat. Horregatik, berriro ere, bene-benetan, bihotz-bihotzez, eskerrik asko. Eskerrak eman nahi dizkizuet ere, urteotan, guztiotan, gure herri zahar honekiko konpromisoari tinko eutsi izanagatik. Konpromisoari eta borrokari esker iritsi da gure herria, 21. mendeko 3. hamarraldi honetara zutik, bizirik eta askatasunaren ateak parez pare zabalik dituela. Eta zalantzarik gabe, konpromisoari eta borrokari esker lortuko ditu gure herriak, lortuko dituelako askatasuna eta bakea. Eta nola ez, eskerrik asko ere, Pepe Mujikak esango lukeen bezala, egunero, sekula amore ematen ez dutenen aldean egotearen ezerosotasuna aukeratu izanagatik. Horri esaten zion berak militante izatea. Horri esaten zion berak iraultzaile izatea. Eta hori ez besterik zarete zuek guztiak. Pieza bakarreko militanteak eta iraultzaileak. Zortzi urte, errez esaten da. Pasa dira ardura hau hartu nuenetik, eta akaso nik esatea gaizki dagoen arren, atzera begiratuta, harrotasun handiz, esan dezaket, pozik egoteko moduko lana egin dugula. Denbora honetan guztian, 8-10 urteotan, aurrera urrats handiak egin ditugulako gure askapen prozesuan. Hasteko eta behin, ezker abertzalearen estrategia aldaketa, egonkortzea eta sakontzea lortu dugu. Ezkerreko independentismoari eta oro har askapen borrokari perspektiba eta aukera berriak zabalduz. Bigarrenik, presoen eta oro har errepresaliatu politikoen auziaren blokeoa apurtzea eta auzi hori konponbidean jartzea lortu dugu. Erakutsiz, estatuak boteretsuak direla, bai, baina ez garaiezinak. Erakutsiz, herri mobilizazioarekin, herri aktibazioarekin eta ezberdinen arteko elkarlanarekin posible dela aurrera egitea, posible dela preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat irabaztea.
Hirugarrenik beste indar politiko eta sektore batzuekin batera, elkarlanean, EH Bildu eta EH Bai irabazle batzuk artikulatzea, eraikitzea lortu dugu. Eta azkenik, lortu dugu ere, agian, eta soilik agian, geure burujabetza nazionalaren berreskurapenaren bidean jauzi bat egin ahal izatea, ahalbideratuko duten baldintzak sortzea. Guztiarekin, eta hau importantea da oso, askapen prozesua une gako batera ekartzea lortu dugu. Es mucho lo que hemos avanzado estos últimos 10 años. Hemos conseguido traer, y es importante tener conciencia de ello, hemos conseguido traer el proceso de liberación a un momento clave, a un momento crucial, porque mediante ese trabajo, mediante ese esfuerzo de estos últimos años, hemos conseguido generar 3 grandes oportunidades potenciales. En primer lugar, tenemos ante nosotros y nosotras la responsabilidad, la oportunidad y, en cualquier caso, el reto de dar una solución definitiva a la cuestión de los presos y presas políticas vascas. Tenemos ante nosotros la oportunidad de dar un espaldarazo definitivo a la construcción de la convivencia democrática en este país, porque qué duda cabe, y esto hay que volver a subrayarlo, la convivencia democrática también exige que todos los presos, refugiados, deportados y deportadas políticas vascas vuelvan a casa en libertad, sanas y salvas. En segundo lugar, tenemos ante nosotros y nosotras la oportunidad potencial y el reto, en cualquier caso, de que el independentismo de izquierda acceda a los gobiernos de las principales instituciones del país y con ello ponga esas instituciones al servicio de las mayorías sociales y al servicio de la construcción nacional y social de nuestro pueblo. Y en tercer lugar, tenemos la oportunidad potencial y, en cualquier caso, el reto y la responsabilidad de dar un paso, de dar un salto en el camino de la recuperación de nuestra soberanía nacional. Tenemos la oportunidad potencial de elevar el campamento base de nuestras capacidades y, de esa manera, acercar la cima de nuestras libertades. No somos ingenuos ni ingenuas. También somos bien conscientes de que existen grandes amenazas. Principalmente una. Enfrentamos un gran riesgo potencial y es que el bloque reaccionario, que la franquicia estatal de esa internacional reaccionaria que cada vez está adoptando más fuerza y cada vez se está haciendo con más gobiernos a lo largo y ancho del planeta, también acceda a los gobiernos de Madrid y París, con las consecuencias que ello podría tener, tanto en las mayorías sociales de nuestro pueblo como en su propio devenir. Pero en cualquier caso, hablamos de un riesgo potencial, hablamos de amenazas potenciales. No está escrito en ningún sitio que eso vaya a suceder, porque, entre otras cosas, también va a depender de nosotros y nosotras. Por ello, no me voy a cansar de repetirlo. Ambición, ambición, ambición. Tenemos que dar la batalla, tenemos que librar esa batalla con quien tiene el convencimiento de que es posible cambiar las cosas, con quien tiene la certeza de que es posible cambiar el rumbo de la historia. Pero, sobre todo, tenemos que dar la batalla, tenemos que librar esa batalla con una estrategia clara, orientada a la articulación de frentes amplios y plurales, capaces de construir amplias mayorías sociales y de disputar la hegemonía y el poder. Beraz, gure burua prestatu behar dugu, geure indarrak berrantolatu behar ditugu. Aukeran,
arrisku hori saiesteko eta aukeran izan badiren aukera potentzial handi horiek gauzatzeko. Inoiz baino gehiago efikazak, baina bereziki efizienteak dagokigulako. Inoiz baino gehiago indarrak askatu eta energiak biderkatu behar dugulako. Inoiz baino gehiago ezkerreko independentismoaren tresna nagusiak eta estrategikoak diren Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai indartu beharra dagoelako. Eta batez ere, inoiz baino gehiago, Euskal Gizarteko gero eta sektore sozial zabalagoak ezkerreko independentismoari egiten ari zaizkion konfiantzari erantzun baikor eta eraginkor bat eman behar diogulako. Hain justu hori da Kongresu honetan egin duguna. Hori da Kongresu honetan egin duguna. Geure burua prestatu eta geure indarrak berrantolatu. Eta horregatik ere, eskerrak eman nahi dizkizuet. Horregatik ere bai. Askapen prozesuak hala eskatu duenean, beste behin ere, duela 15 urte bezalaxe, geure buruak egokitzeko gauza izan garelako. Askapen prozesuak hala eskatu duenean, beste behin ere, egokitzapen politiko eta organizatibo bat egiteko heldutasuna eta eskuzabaltasuna agertu dugulako. Bukatzeko, argi esan nahi dut. Konfiantza osoa dut. Aukeratu berri dugun zuzendaritzan. Konfiantza osoa dut gure koordinatzaile orokor berrian, Xabirengan. Ez bakarrik duten gaitasun politikoagatik, baita ere, une garrantzitsu honetan, borrokaren lekukoa hartzeari, tamaina horretako ardura bat hartzeari, baietz erantzun diotelako. Ez egin dudarik, lagunok, eskerrik asko, eta ez egin dudarik bide horretan, orain arte bezalaxe, geure babes eta konfiantza osoa izango duzuela. Niri dagokidanean, esan dut hasieran, ez noa urrutira. Hemen, etxe hontan, ez doa inor urrutira. Gu, nazio askapen mugimendua garelako. Eta nazio askapen mugimendua osatzen dugun lagunontzat, militantzia, ez delako jarduera iragankor bat. Militantzia, bizi osorako autu bat delako. Eta gu, autu horri lotzen gatzaizkiolako. Beraz, beste rol batzuetatik, beste ardura batzuetatik bada ere, bide berean segiko dugu. Gure herriaren askatasunaren, Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun baten eraikuntzaren bidean. Horregatik, lagunok, behon daizuela, behon daigula. Orain arte lortutako guztiagatik, baina bereziki aurrerantzean ere elkarrekin lortuko dugun guztiagatik. Gora Euskal Herria askatuta! Gora nazio askapen mugimendua! Gora herria! Eskerrik asko, Arkaitz. Eskerrik asko, Arkaitz.
Kide batzuek sortun zituzten ardurak utziko dituzte zeregin berrietan murgiltzeko, eta gogoz beteta ekipo berri bat dator. 3 egunez egin den bozketan, 96ko babesa jaso du idazkaritza berriak. Datozela oholtzara, Elena Beloki Reza, nazioarteko arduraduna. Iker Araguaz Jusue, estatu biktimen aitortza eta memoriarako arduraduna. Aimar Altuna Ijurko, gatazkaren ondorioen konponbiderako arduraduna. David Pla Martín, eskola politikoko arduraduna. Idoia Zengotita Bengoa Laka, Iratzar Fundazioko arduraduna. Txomin Poveda, Ipar Euskal Herriko arduraduna. Maialen Arteaga González, komunikazioko arduraduna. Asier Zamorano Arri, proiektu estrategikoen arduran. Maialen Kortabarria Zabala, proiektu estrategikoen arduran. Ollana San Vicente Sáez de Zerain, harreman sare orokorraren arduran. Paul Laka Garamendi, harreman sare orokorraren arduran. Ollane Agirre Ulaiar, barne komunikazioko arduraduna. Itxasne Fernández Duarte, antolaketa arduraduna. Nuria Altzugaray Gartzia, barne koordinatzailea eta eraldaketa planen arduraduna. Eta Xabi Iraola Larraia, koordinatzaile orokorra. Eguardion guztioi, eta mila esker bihotzez Irungo Fikoba honetara etortzeagatik. Sorturen 4. Kongresuko amaiera ekitaldi hau lehenik eskerrak emateko baliatu nahi dugu. Hasteko beraz, 4 esker, agur edo aitortza. Esker bikoitza lehenik zuei, sortuko militanteoi. Eskerrak kongresu honetan eman dugun eztabaidagatik. Baina batez ere, egunero, Euskal Herriaren alde egiten duzuen lan militanteagatik. Eta eskerrak, nazioazkaitza honetan ere, jarri duzuen konfiantzagatik. Bueltan, gure aldetik, 2 konpromiso. Batetik, gure onena emateko konpromisoa. Eta bestetik, apaltasunez aritzekoa. Oso presente izango dugu beti, gutako bakoitzaren gainetik, eta gu guztion gainetik dagoen zerbaiten parte garela. Bigarrenik, agur berezia gaur, Euskal Herritik etorri zareten eragile sozial, sindikal eta politikoei. Eta batez ere, nazioarteko gonbidatuei. 1000 esker gaur gurekin izateagatik. Eta batez ere, hamarkadetan zehar, beti gure alboan izan zaretelako. Ez izan zalantzarik, gu ere beti izango gara zuen alboan. Momentu zaila hauetan, gure aldetik ere besarkada bana venezuelar eta kubatar herriei. Baina batez ere, besarkada handi bana Kurdistango eta Palestinako herriei ere.
Hirugarrenik, nazio kontxidukide izan zareten hori ere eskerrak. Klasera izan da bidearen zati bat zuekin egin izana. Eta esker berezia Arkaitz, zuri. Garen hau hain ondo ordezkatzeagatik. Honetan eta txarretan aurpegia eta gorputza jartzeagatik. Itxasoa arroz etorrenean, itxasontziaren lemari hain sendo eusteagatik. Mila esker guztiagatik. Eta azkena eskertza edo aitortza gaur, nazio idazkaritza berri honetan parte hartzeko urratsa egin duzuen guztioi. Horrelako erabakiek, badakit, norbera eta norberaren emozioak asko mugitzen dituela. Gorka Urbizuk, orain hilabete gutxi, atera duen kantuan dio, diamante landu gabea da gure xamurtasuna. Eta ni, sinestuta nago, emozioek, zaintzak eta xamurtasunak potentzial politiko ikaragarria dutela. Eta beraz, gure jardun politikoaren erdigunean jarri behar ditugula. Niretzat pertsonaleki, ohore handia da sortuko koordinatzaile orokorra izatea. Erantzukizunez eta ilusioz hartzen dut eman didazuen ardura. Baina batez ere konfiantzaz. Badakidalako elkarrekin egingo dugula bidea. Baina batez ere, badakidalako elkarrekin egingo ditugunek emango dietela zentzua gaur hartzera goazen ardurei. Emil Durkheim, soziologo frantsesak esan zuen bezala, ni esateak ezin duelako sekula eskuratu gu esatean sentitzen dugun indarra. Lau esker horiek eta besarka bana gaur, oraindik ere, euren gertukoak ikusteko bidaiak eta bisitak egin behar dituzten euskal preso, ieslari eta deportatu politikoen senideei. Ezan zalantzarik gertuagoela euskal preso guztiak etxean egongo diren eguna. Kongresu honen amaiera heldu gara, baina hau ez da etapa baten itxiera. Alderantziz, gaur hemen etapa berri bat abiatzen ari gara. Hilabete ere ez duen urte honek, dagoeneko utzi dizkigu bizi dugun mundu konplexu eta ezegonkorrau modu argian islatzen duten argazkiak. Horietariko bat, urtarrilaren 9ak utzi zigun. Argazki horretako protagonista batek hala esan zuen. Eskerrik asko, presidente jauna, Venezuela hobea izateko atea irekitzagatik. Josu Jon Imaz, Resoleko kontseilari ordezkariarenak dira hitzok. Eta hitz hauen atzean ezkutatzen da zuzen ere bizi dugun garai historikoaren lehen ataka. Kapitala ala bizitza. Kapitalismo neoliberala ezberdintasun sozialak areagotzen eta planetaren muga biofisikoekin talka sortzen ari da. Eta beraz, bizitza bera da materialki arriskuan jartzen ari dena. Ondorioz, krisi garaia dira hauek. Arrisku handiko garaiak. Baina baita aukera handikoak ere. Sistema kapitalismoaren beraren mugak agerian geratzen ari diren honetan, sistema kapitalista, sistema ekonomiko, politiko eta ideologiko gisa inpugnatzea aukera batez ezik obligazioa ere bilakatu da. Hortik gara gordea, orain eta hemen, jendarte sozialista baten hortzimuga eskaini beharra dago. Egungo sistema politiko-ekonomikoa errotik aldatzeko gai izango dena. Azken batean, bizitza eta bere zaintza erdigunean jarriko dituena. Eta pertsona guztion duintasuna eta zoriontasuna helburu izango dituena. Kapitala ala bizitza galderari batzuek, kapitala erantzuten dioten bitartean, guk bizitza erantzuten dugu. Josu Jone kapitala, guk bizitza. Ezkerraren paper historikoa ez da imperialismo eta imperioen artean hautatzea. Zibilizazio berri bati ateak zabaltzea baizik. Herrien autodeterminazioan, herrien berdintasunezko harremanetan eta bakean oinarritua. Horregatik, burujabetzaren inguruko eztabaida estrategikoa izango da hurrengo urteetan. Bai eskala kontinentalean, bai eskala nazionalean.
Europak erabaki egin behar du. Ameriketako estatu batuen interesei men egin edo autonomia estrategikoa jorratzeko bideari ekin. Guk argi diogu, Europak etorkizuna izan nahi badu, bere burujabetza estrategikoa eraikitzeko hautua egin behar du. Baina burujabetza hemen, Euskal Herrian eraiki behar dugu. Ezker Abertzaleak bere hasieratik izan duen bezala, klase borroka, borroka feminista, borroka antirrazista, azken batean zibilizazio justu bat eraikitzea gure herrian nazio askapen prozesuei lotua dagoelako. Porque queremos y necesitamos la independencia y un Estado propio para garantizar la supervivencia de nuestro pueblo. Porque queremos y necesitamos un Estado propio para construir un modelo social, económico justo, para garantizar una sociedad feminista, para construir una democracia radical. Queremos y necesitamos un Estado propio porque somos una nación y porque tenemos derecho, como todas las naciones del mundo, a ser libres. Independentzia eta estatu propioa nahi eta behar dugu. Gure herriaren bizirapena bermatzeko. Estatu propio bat nahi eta behar dugu. Eredu sozial eta ekonomiko justu bat eraikitzeko. Jendarte feminista bermatzeko. Demokrazia erradikal bat eraikitzeko. Estatu propio bat nahi eta behar dugu nazioa garelako. Ez garelako, ez frantsesak, ez espainolak. Euskalduna garelako eta munduko gainerako nazio guztiek bezala libre izateko eskubidea daukagulako. Astearte honetan bete da urtebete Donald Trumpek bere bigarren legegintzaldia hasi zuela. Lehendik mundua faxismorantz hartzen ari zen joera areagotu besterik ez da egin. Jopuntuan jarri dituzte berriro langileon eskubideak, hizkuntza eta kultura gutxituak, feminismoa eta LGTBIQ+ kolektiboko personak, klima larrialdiari aurre egiteko neurriak eta persona migratuak. Mundu osoan ez ezik, Espainiar eta Frantziar estatutan ere pulsio autoritarioa indarra hartzen ari da. Eta bietan ala bietan, erreala da ultraeskuina botera heltzeko arriskua. Baina akats ikaragarria egingo genuke hori egintzat eman da. Hori hasi aurretik eskuin muturari lehen garaipena oparitzea litzateke. Horregatik hori gerta ez dadin gure esku dagoen guztia egitea da orain dagokiuna. Ez agertoki posibleekin espekulatzea. Eta azkenean, agertoki horiek emango balira, estrategiaren oinarriek berdinak izaten jarraitzen dute. Frantziar zer Espainiar estatuen aurrean, gehiengo sozial eta politiko zabalak artikulatzea. Frantziar eta estatuen parean, herri bat zutik eta martxan jartzea. Euskal Herria ere ez dago salbu. Ikusten ari gara, azken garaian, hainbat diskurso eta posizio autoritarioek gurean ere badutela presentzia. Horregatik ez dira espekulatzeko garaiak. Faxismoari aurre egiteko garaiak dira. Eta errezeta argia da. Bat, marko eta diskurso erreakzionarioak ontzat ez eman. Bataia kulturala eta ideologikoa egin. Bi, bloke erreakzionarioa osatzen duten alderdiak, PP Vox, zein Le Pen eta Enparauak ez zuritu. Eta hiru, batez ere, Euskal Herria eta mundua astintzen duten erronkei, ezkerretik eta abertzaletasunetik erantzun sinesgarriak eman. Euskal Herria está en condiciones de ser un referente antifascista global, de ser un refugio democrático, liberada de las injusticias de la extrema derecha. Por eso necesitamos articular aquí y ahora un compromiso antifascista renovado, para parar los pies al fascismo, pero sobre todo para seguir construyendo un proyecto de país que defienda los derechos de toda la ciudadanía. Porque es esa la mejor manera para que el fascismo no tenga ni el mínimo espacio en nuestro pueblo. Euskal Herria erreferentzia antifascista globala izateko moduan dago. Eskuin muturraren injustiziatik libre egongo den aterpe demokratikoa izatekoa. Horregatik, hemen eta orain, konpromiso antifascista berritu bat artikulatu beharra dago. Fasismo berriari oina gelditzeko, baina batez ere guztion eskubideak defendatuko dituen herri proiektu bat eraikitzen jarraitzeko. Norabide horretan, goraipatu nahi ditugu, konpromiso demokratiko eta antifascista hori dagoeneko hartu duten milaka herritarrak.
Euskararen eta euskaldunen kontrako oldarraldiari aurre egiten ari zaretenak. Beste hizkuntza batean hobeto moldatu arren, euskaraz egiteko alegina egiten duzuenak. Langileon eskubideen defentsan grebara ateratzen zaretenak. Erreakzio antifeministaren aurrean balio feministak tinko defendatzen dituzuenak. Kalean bizi denari jana eta terpea ematen diozuenak. Ongi antolaturiko herria delako berme bakarra faxismoa gure herrian sekula tokirik izan ez dezan. Esan dugu, faxismoa esparru guztietan borrokatu beharra dago. Baina horretara soilik mugatzea, Euskal Herriaren gaitasunak eta ambizioak mugatzea litzateke. Izan ere, munduaren joera autoritarioaren kontrakarrean, hemen badagoelako nahikoa gaitasun sozial, komunitario, politiko eta instituzional sakoneko eraldaketa politikoari bide emateko. Eredugarria da gure herriak duen ehun sozial antolatua. Herri mugimenduetan, eragile komunitarioetan, sindikaletan, politikoetan, zein jendarte egitura askotarikoetan antolatzeko daukagun joera. Hori da gure herriak duen altxorrik handiena. Indar horien gaitasuna askatzetik urrun gaude ordea. Geroz eta partekatuagoa da gure herriak eskala handiko erreakzio bat behar duela. Esparru politikoan, sindikalean, enpresa munduan eta euskalgintzan. Erreakzionatu nahi bat ere antzematen dugu. Euskal Selekzioen azken partidan eta Miribilan euskalgintzaren kontseiluak egindako ekitaldian ikusi ahal izan genuen bezala. Halako bulkada bateko ordea, estrategia, elkarlana eta militantzia behar ditu. Hortzimuga eta borroka partekatuak abian jartzea. Gehiengo subiranista eta eraldatzailea artikulatzea. Herri indarrak misio eta proiektu argi batera bideratzea. Ezberdinen arteko elkarlana lantzea. Gaitasun instituzionalen eta bulkada herritarren arteko indarrak jostea. Badira zumeak, badira bideak eta badira aukerak. Hala ikusiko dugu besteak beste, martxoaren 17an, gutxieneko soldata propioen aldarriarekin Euskal Sindikatu deitu duten greba orokorrean. Euskal Herrian posible da. Batu ditzagun indarrak eta egin dezagun posible. Ateak irekitzeaz hitz egin dute batzuek. Euren meseetarako atzeraldiari eta kapitalari ateak are gehiago irekitzeaz. Guk berriz, azken urteetan, etorkizunari ireki dizkiogu ateak. Eta esan dezakegu, ezker independentismoa fase politiko berri batean murgildu dela. Arkaitzek lehen esan du, 3 aukera potentziala handi ditugu parez pare. Aukera horiek esan bezala potentziala dira. Gauzatu daitezke edo ez. Baina edozein kasutan, aukera horiek izateak berak ezker independentismoa fase berri batean kokatu du. Fase politiko bakoitzak, belaunaldi bakoitzak, bere erronka eta egitekoak ditu. Gakoa, erronka horiek identifikatu eta ausardiaz eta konfiantzaz ekitea da. Nire ikuspegitik, gure generazioak testuinguru historiko honetan 3 erronka handi ditu. Lehenengoa, Euskal Proiektu Nazionala eraberritzea. Eskuartean ditugun belaunaldi erronkei erantzuna emanez. Klima larrialdia, migrazioa, ezberdintasun sozial eta ekonomikoak edota digitalizazioa. Eta horrela, etorkizun proiektu bat eman gure herriari. Bigarrengoa, politikaren benetako zentzu eraldatzailearekin birkonektatzea. Eskuin muturaren eskutik, posizio antipolitikoak edatzen ari diren garaiotan, politikaren benetako zentzu eraldatzailearekin konektatu behar dugu. Herriarekin eta herritarrekin eginez bidea. 3. eta azkena. Gaurdanik Euskal Estatuen oinarriak eraikitzen hastea. Eremuz eremu estatu gisa pentsatuz eta arituz. Cada fase política, cada generación tiene sus propios retos, sus propios quehaceres. La clave es identificar cuáles son los retos de nuestros tiempos y abordarlos con valentía y con confianza. Desde mi punto de vista, nuestra generación, en este contexto histórico, tiene 3 grandes retos. El primero, renovar el proyecto nacional vasco, dando respuesta a los grandes retos generacionales que tenemos entre manos. El cambio climático, la migración, las desigualdades sociales y económicas o la digitalización.
y dar así un proyecto de futuro a nuestro pueblo. El segundo, reconectar con el verdadero sentido de la política. En los tiempos donde la extrema derecha intenta expandir posiciones antipolítica, tenemos que reconectar con el verdadero sentido transformador de la política y trabajando junto al pueblo y con la gente. El tercero y último, desde hoy, construir las bases del Estado vasco. En todos y cada uno de los ámbitos, pensar y actuar como Estado. Fase politiko berri honetarako, EH Bildu eta EH Bai indartzeko apustua berretsi nahi dugu. EH Bildu eta EH Bai ezkerreko independentiston etxea eta erreferentzia nagusia dielako. Eraldaketa politikorako eta sozialerako tresna eta geroz herritar gehiagorentzat erreferentzia eta esperantza. Euskal Herria osoa kontuan hartuta lehen indar politikoa. Honen aurrean, ezker independentismoa igatzeko ofensiba politiko eta mediatikoa martxan da. Horretarako, aski aliantza kuriosoak ikusi ditugu dagoeneko. Eta are kuriosoak ikusiko ditugu urrengo urteetan. Dena balioko du ezker independentismoaren goranzko joera gelditzeko. Gezurrak, deskalifikazioak eta gu desagerrazteko mehatxuak barne. Argi esaten dizuegu, alferrik ari zarete. Ez gaituzue zentimetro erdi bat ere gure bidetik mugituko. Gu independentista gara. Euskal Errepublika nahi dugu. Herriarekin eta herritarrekin ari gara. Geroz eta gehiago gara, are gehiago izango gara, eta beste batzuekin batera herri hau gidatzeko pres gaude. Ezker independentismoarentzat, botere eta gobernu anbizioz aritzeko garaiak dira hauek. Orain gutxi irratian, alderdi politiko bateko bozeramaileak entzun nuen esanez, ondo bidean 2026an ez zela hauteskunderik izango Euskal Herrian. Gonbiapen bat berari. Martxoko 3. eta 4. igandeetan, Ipar Euskal Herrian izango diren herriko etxetako hauteskundei errepara diezaien. Hemendik, gure herria bitan zatitu nahi duen muga inposatuen ertzetik, gure bultzada eta gure indarra, hautagaitza ezkertiar eta abertzale guztiei. Fase politiko berria, garai berriak eta sorturen konpromiso berritua. Nazio askapen mugimenduaren onena, gure lan militantea, herri honen zerbitzura jartzea. Gure lan militantearen muinean, gure herriaren askapen nazionala eta soziala eskuratzeko ardura dago. Hori gara, horretarako gara. Horregatik, sortuko kideok, gure lan militantea herri eragile eta herri dinamiketan, beste herritar eta sektore sozialekin eskuz esku egingo dugu nagusiki. Argi dugulako Euskal Herria aske eta sozialista ezin duela antolakunde bakar batek ere eskuratu, eta ahal izatekotan ere, elitzatekela komenigarria izango. Guk, gure herria, herritarrekin eraiki nahi dugu. Euskal Herriarekiko maitasuna mugitzen gaitu. Gure herria askatasunera eramateko ametsak taupatzen digu bihotza. Eta lagunok, garaiotan, norbere zilborra baina handiagoa eta garrantzitsuagoa den zerbaiti lotzea, bizitza osorako proiektu kolektibo askatzaile batera lotzea iraultzailea da. Hala erakutsi zigun, orain gutxi joan zaigun Arantzarrutik. Batzuek, iraultza estudiatzen duten bitartean, beste batzuk iraultza egiteko erabakia hartzen dugula. Eta iraultza egiteak, borrokan aritzeak, ematen duela bizitzeko poza, brilua begietan. Guri, Euskal Herriak ematen digu brilua begietan. Eta gaur, beste behin diogu, ez dugu etxiko Euskal Herria aske eta sozialista eraiki arte. Bukatzeko. Gure aurreko belaunaldiei eta gure belaunaldiari zein hurrengoari mezu bana. Gure aurreko belaunaldiari eskerrak.
Eskerrik asko, garai bakoitzean zenituzten baldintzetan borrokara lotu zinetelako. Ez izan zalantzarik, zuen amets, balio eta borrokak, zuen ezker abertzalea gugan dagoela, gu garela. Gureari, zein hurrengoi berriz, borrokarako deia. Ez etxitzekoa. Esperantzari gabeko mundu batean borrokatzea tokatu zaigu. Amaiera asko bizitzea. Baina amaiera adina hasiera bizi izan ditugu. Eta are gehiago bizitzea tokatuko zaigu. Irati Jimenezi behin irakurri nion, kontua ez delako bide bat berreskuratzea. Ibilkera bat baizik. Kontua ez da bide bat berreskuratzea. Ibilkera bat baizik. Gu gaur hemen gaude, gure aurretik beste askok bideari ekin zeniotelako. Baina hain zuzen ere horregatik, gu ez gaude gaur hemen ibili zenituzten bide berak ibiltzeko. Gu gaur hemen gaude, onaino akarri gaituen ibilkera presente, gure bide propioak ibiltzeko. Ezker Abertzalearen proiektu politiko historikoaren sustraiak mantenduta, proiektu hori gaurkotzeko, eraberritzeko eta bide berriak ibiltzeko. Askok, Euskal Herria aske, sozialista, feminista eta euskalduna fikzio bat dela sinistarazi nahiko digu. Hori entzuten duzuenetan, Beñat Gaztelumendik abestu zuen hau gogoraraztea eskatu nahi dizuet. Militantzia behar da bere izerdi eta neke. Dena egin dugu, baina dena dago egiteke. Gaur fikzio bat da, baina egia izan daiteke. Aspalditik gatoz, urrutiragoaz, Euskal Herria dugu bizigai eta dena irabazteko. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista, feminista euskalduna! Gora nazio askapen mugimendua! Eusko gudaria gera, Euskadi askatzeko. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Herria!